neskak direnez, hauek ere ez dute utz egin nahiko, eta nik uste bestela baino agian presio pixka bat gehiago izango dutela bere burua izartzen, bestien zailkapenea ariketa gutxiena galdu edo eusteko, ez? Bueno, Gipuzkoarren denbora falta dugu, eta laizter izango ditugu balizetan maniobra egiten, hortxe dira. Hortxe da baliza, ez dute hobetuko Galiziarren denbora, baina urruti ere ez. 5 minutu eta 14 segundo, bigarren tokian beraz Gipuzkoako selekzioa lan erdita. 5-0 Galiziarrentzat denborarik onena, 5 minutu eta 14 segundo, bigarren tokia Gipuzkoarrentzat, hirugarren Bizkaiko selekzioa 5 minutu eta 21 segundo, laugarren Kantabria, 5 minutu eta 32 segundoko denborarekin, eta ea orain bigarren luzean nola moldatzen diren, batipat haizearen eraginaren aurka, nolako erantzuna ematen duten bi hautagai nagusiek, alde batetik Gipuzkoarrek eta bestetik Galiziarrek baserri. Hementxe dago jokoa, hementxe dago gaurko bandera, zalantzari gabe orain luze honetan. Bai, luze honetan. Haize bolada garrantzitsua une honetan adibidez, helmuga parean. Bai, eta haize hori aurka, aurka janekeare gailentzen, estropada amaieran ia, eta ikusi ditugu hor, Galiziarrak momentu eta irudiotan ikusten genituen, 33, 34 palada bitartean, nik uste dute ritmo ona, arraunkera luzeakin, eta pixka hori, jakinik denbora honena beraiena izan dela erdilan horietan, horrei eutsi nahiko diote, eta orain arte jokatu dien bi estropadetako arantzatxo hori atera nahiko dute, eta etxean jokoan. Aizu Jose Luis, eta antzeman daiteke, trapailatxoa, hemen Bigoko itxasadarrean, haize bolada hauen eraginez orain. Bai, momentuko haize bolara golpeak izaten dira, baina horrek eragina du eta urak mugituta geratzen die eta trapailatxoa ikusten dugu begi-begitan. Hemen ditugu orain bizkaitarrak, Bizkaiko selekzioan ere aldaketa handiak izan dira, joan zen demoralditik aurtengora, eta hilabete terdiko lanarekin hortxeari dira, itxura hona eman nahian. Gonzalo Soto prestatzaile, esperientzia handiko gizona, eta iaz Portugaleten aritu zen, eta aurrez baita ere, Kaikurekin, Kaiku beti gora zuzpertzen hasi zenean, hortxe aritu zen Gonzalo, veteranoa, prestatzaile lanetan, eta orain dela gutxira arte gainera, baita arraunlari lanetan ere. Eta hemen da lehia, hemen da burruka, momentuz errenta lan erditan Galiziako selekzioak izan du, bigarren tokian Gipuzkoarrak, eta ea gauzak nola doazen. Momentuz behintzat, hementxe da lehia, eta Galiziarrak zintzoari dira lanean gogor Laura Ermoren agindutara, eta gogo bizia dute, gogo handia, esan beharrik ez dago Galiziarrek egoerari buelta eman alizateko. Bien bitartean esan behar dizuet, baduzuela aukera estropadak jarraitzeko Euskal Irrati Telebistaren web orrialdean, edo zein txokotatik, gu geuk ere hemen Galizian Moainan ordenagailu bidez hemen ditugu irudiak eta datoak, beraz dena ederkidoa, eta Facebook bidez baduzu aukera, zuek ere zeuen komentarioak egin alizateko. Hemen datozontziak, ari da poliki hurbiltzen astillero, argi antzeman daiteke Jose Luis Erkizia Bizkaiko selekzioak segundu asko jandizkiola Kantabriako selekzioari, eta palatoz. Bai, amaierara urbitzen, lehenengo atera dien Kantabrikok, eta beraien gana urbitzen bigarren atera dien Bizkaia taldea, ikusten da besteak, hirugarren atera den Galiziarrak ere denbora jaten ari dela Bizkaia, baino nabarmenena da Bizkaia egiten ari den lana, ia bertan dituztelako lehenengo atera dien Kantabriarrak. Hemen dira beraz Kantabriarrak, azken txampan, orduzue baliza. Eta orantxe amaitu dute, 12 eta 21 Kantabriarrentzat harturiko denbora, behin-behineko denbora.
Hemen da, bigarren tokian Bizkaia, aixa hobetuko dute denbora, 54 segundotan hobetu dute hori. 11 eta 56 Bizkaitarren denbora beraz, Kantabriarrentzat 12:11 segundo eta 28 eunen, hori da denbora, bada espadan erlojupeko norgeoketan, beti apuntatu behar da hori zehatz. Bai, eta begi bistakoa da, hori... Bizkaitarrentzat 11 eta 56. Hori da orain erreferentzia Galiziarrentzat. Bizkaiarekiko diferentzia txikitu egingo dute hori ere. Zalen txalo artean hemen da Galiziako selekzioa. Bai, amaitu dute, 11 eta 24. Hori da Galiziarren denbora. Eta azkena orain erlojupeko lana amaitzen. Gipuzkoako selekzioa izango da. Momentuz urrutitxo dira. Eta tarte benetan handiak Galiziak Bizkaiari urain artean 21 segundo. Kantabriari minutu bat eta 6 segundo. Eta hemen datoz Gipuzkoarrak. Eta bitxikeria bezala esan behar dugu Urkirolaken ontzi batekin ari direla. Lehen kaian ikusi dugu. Eta hor da. Ikusten duzue, patroiaren aldamenean Koruko, Ama eta Urkikoen banderatxoa. Eta hemen dira, Gipuzkoako selekzioko neskak. Azken txampan sartzen ari da, bai. Eta ez dute aukerarik lehen postu horren lehian sartzeko ikusten duzue, baina bai garbi bigarren postuaren jabe izateko. Oraintxe amaitu dute, 11 eta 25 bigarren postuan beraz, horrek esan nahi du, lidertzari eutxi egingo diola Gipuzkoako selekzioak. Hori bai, gaur 3 puntu bilduta, 11rekin izango ditugu zelkapenean, eta Galizia